Euskaltzalean sarea sortu zanetik, bere helburu nagusia beti izan da aipatu modura gazte mailan aktibazio bat ematea eta euskararen herrirantz aurrera pausoak ematen joatea gazte antolakuntatik, ez? Nahi genuten gure ekarpena kontseiluak deitutako Euskaltzaleon martxari eta ekarpen kuantitatibo bateaz aparte, gazte mailan aktibazio bat eta gazteak manifara bideratzeaz aparte, ere bai nahi genuten emon kualitatiboki ekarpentxo bat eta jendea kokatu, jendea politizatu eta pizkunde honekin loteko edo guk uste dugu guztiz lotuta dagoela hau. Pizkunde bat ematen bada, gazteok bertan egongo gara eta egon behar gara eta gazteok pizkunde horren parte izeteko modua da gure eremuan eta gure mailan borrokatuz eta polita da ikustea jende hori ere 7 lurraldetatik datorrela. Gaur egun dagoela oldarraldi bat euskararen aurkakoa, forma desberdinak hartzen dituena Euskal Herri osoan, baina osotasunan eragiten diola gure herriari eta ematen ari dela oldarraldi hau bai mediatikoki, bai judizialki, bai politikoki eta gazteoi ere eragiten digula, ez? Aipamen berezi bat Ipar Euskal Herriko ikasleei pauso txiki bat eman dutela azterketak euskaraz egiterako bidean, baina oraindik ez dutela helburua guztiz lortu eta hori, haiek jarraitu duten bidea dela jarraitu behar duguna gazte euskaltzaleok, ez? Ezartzen zaizkigun arau arrotz espainolista eta frantsesak desobeditzea eta antolatzea eta kolektibizatzea euskararen aldeko borroka.